Bueno, niri Roberrek eskatu zidan, pixkat hasieran kokapen orokor bat egitea gaur egun, garapenetik Euskadirako ikusten ditugu erronka nagusiak azaltzeko. Orduan, egin berri dugu lehiakortasuneko analizi bat, lehiakortasuneko txosten bat egiten dugu, orain ja lehen 2 urte oro eta orain urte oro hasi gera egiten, eta orduan, hortikan adierazle bakan batzuk hartu ditut, eta hoien inguruko refleksio bat eta hoietan oinarritutako erronka batzuk partekatuko ditut. Pixkan ere, dena aurkezpena horretan zentratuko dut. Bueno, guk lehiakortasuna eta... Piztu, barkatu. Vale, eskerrik asko. Bueno, lehiakortasuna aztertzerakoan, erabiltzen dugun markoa, batez ere adierazleak antolatzerakoan ondorengo marko hau erabiltzen dugu. Alde batetik, ze emaitza bilatzen ditugun gizarte bezala. Garapena bultzatu nahi baldin badugu eta pertsonen ongizatea, adierazle hauen atzean pertsona konkretuak daude, euskal gizartean bizigaren pertsonak, eta orduan ikusteko egoera hori erabiltzen ditugu alde batetik bukaerako edo emaitzako adierazleak deitzen diegunak, eta hauen artean adierazle batzuk ekonomikoak dira, esate baterako biztanleko barne produktu gordina, eta beste adierazle batzuk gizarte kohesioa aztertzen duten adierazleak dira. Esate baterako, pobrezia tasa, epe luzeko egiturazko langabezi tasak, eta bar. Zergatik euskal ereduan oso geurea izan degulako garapen ekonomikoa eta garapen soziala oso uztarturi joan dira. Eta gure ustez honek zirkulo birtuoso bat sortzen du, garapen ekonomikoak, garapen soziala errazten du, baina aldi berean kohesio altua dagoen gizarte batean, garapen ekonomikoa gehiago errazten da. Beraz, guretzako bi zutabe hauek uztartuta joatea oso garrantzitsua da. Orduan, adierazle, bi motatako adierazleak aztertzen ditugu. Bestalde ditugu, emaitza hauetan laguntzen duten adierazleak, bitarteko adierazleak deitzen diegu. Nola lortu ditzakegu emaitza hobeak gizartean? Alde batetikan daukagu enpleguaren sorrera, orduan, enplegua sortzeko daukagun gaitasuna lantzen dugu, bestaldetikan zenbaterainoko balioa sortzeko gai geran gizarte bezala pertsonako, eta horretarako ekoizkortasuna lantzen dugu, eta bestalde zenbateraino gauza berriak, gauza desberdinak egiteko gai geran, berrikuntza lantzen dugu, eta zenbateraino nazioarte mailan ondo kokatzeko gure produktu eta zerbitzuak ondo kokatzeko gai geran. Horretarako nazioartekotzeko indikadore batzuk edo adierazle batzuk erabiltzen ditugu. Eta guzti honetan eragiteko aktore desberdinak gaude gizartean, daude hainbat estrategia enpresetan jarraitzen direnak, orduan enpresei lotutako adierazle batzuk aztertzen ditugu, bestalde egitura ekonomiko konkretu bat daukagu gure gizartean, eta hori aldatzen dijoa baita ere, sektore konkretu batzu ditugu, metalaren eraldakuntzari lotutako sektorek pisu handia dukte, eta horrek eragin badauka baita ere. Beraz, gure sektore ekonomikoak eta produktiboak nola aldatzen dijoazten aztertzen digu. Eta azkenik, enpresaren ingurunean dauden alderdi desberdina pertsonen prestakuntza, teknologi mailak eta bar nola gauden aztertzen ditugu. Eta gero daude, oinarrizko adierazlea batzuk, berezkok ditugunak eta oso zaila denak aldatzea, adibidez kokapena. Euskadi, toki konkretu batean kokatua daude eta horrek baldintzatu egiten ditu, hainbat emaitza gure garapenekoak, edo baita ere ditugu natur baliabideak eta bar. Izango lirateke bestera bateko adierazleak. Beraz, gure analizia pixkat honela antolatzen dugu. Eta orain egingo ditudan adierazleen aurkezpena horrela antolatu egongo da baita ere. Orduan, sortu duguna izan da, orain arte analizi hauek geuk egiten genituen. Eta ikusi dugu, joan gera behatoki bat sortzen, non adierazle nahiko senzilloak edo sinpleak direnak ikusten dugun, enpresa, gobernu eta erakunde desberdinak bere neurrira egin ditzaketela analizi horiek. Hau euskeraz daukagu ere bai, ingelesez eta gazteleraz. Eta egin duguna izan da, geuk sortu dugun, orain arteko urte hauetan sortu dugun behatokia, lehiakortasunerako behatokia, irekia jarri dugu momentu honetan, edonork, zuetako edonork, bere analiziak egin alditzan. Ez daki, enpresa bat ari baldima da, Europako erregio desberdinaren artean non kokatu erabakitzen,
oinarrizko analisi batzuk egin ditzake, soldatetan nola dagoen erregio hori, zeratako egitura produktiboa daukan, nola dagoen garapen aldetik, pertsonen prestakuntza aldetik, eta bar. Eta erabaki dezake, baita ere, zein erregiokin konparatu nahi duen Europan. Momentu honetan, 50 bat adierazle jarri ditugu behatoki honetan, eta oso irekia gaude, edozein komentario, edozein proposamen, edonoren gandik baldin badaude, guk hoiek ere bai txertatzen joateko. Jungo gera pixkanaka adierazle berriak sartzen, esate baterako digitalizazioaren inguruko adierazle batzuk sartuko ditugu orain, datozen hilabetetan, baina erabiltzaileok ikusten dituzuen hutsuneak, hobekuntzak eta bar, iritsarazten badizkiguzue, gu oso gustora egin beharreko aldaketak egiteko. Aukeratu dezaken edonor nahi dituen adierazleak, zertan konparatu nahi duen, eta norekin konparatu nahi duen baita ere. Eta momentuan, Europako erregioekin dauzkagu alderapenak preparatuta. Ja analizian sartuta. Guk analiziak egiterakoan ikusten genuen arazoetako bazan norekin konparatzen ginen. Askotan alderapenak egiten genituen Europako edozein erregiorekin, eta erregio batzuk kapitaletan eta daude kokatuak. Orduan Euskal Autonomia Erkidegoarekiko oso desberdinak dira baita ere. Orduan ikusten genuen egitura aldetik gure antzekotasun handiago duten erregioekin alderatu behar genuela geure burua. Baina erreferentziazkoak izango ziren erregioekin baita ere. Orduan, bai beraien egitura demografikoa, egitura ekonomikoa, beraiek daukaten gobernantza ereduak eta barraztertuta joan gera identifikatzen erreferentziazkoak izango lirateken erregio batzuk. Eta gaur egun, Europako batzordeak ere bai, hainbat analizi egiterakoan erregio mailan, erreferentziazko erregioen identifikatzeko metodologia hau erabiltzen ari da. Orduan, egingo edan analizian, momentu batzutan hitz egingoet erreferentziazko erregiotaz, horrek esan nahi du, nolabait esateko, gure antzekotasun handiagoa duten herrialdeekin konparatuta nola gauden. Hasita ja bukaerako emaitza horiekin, esan dugu, alde batetik dauzkagu emaitza ekonomikoetan nola gaude eta emaitza gizarteko emaitzetan nola gaude. Ikusten dugu azkeneko urtean eta azkeneko urteetan krisi sakon baten ondoren krisitik ateratzen joan gerala eta garapen ekonomikoa adierazten duten indikadoretan ondo kokatua gaude. Europako hainbat erregioekin eta erreferentziazko erregioekin alderatuta. Adierazle desberdinak erabilita, eskuragarri daukagun errenta, biztanleko errenta, eta bar. Beraz, emaitza izango litzateke, garapen ekonomiko aldetik, erreferentziazko erregioekin kokatuta, bilakaera ona izan degula, azken urtetan, da ondo kokatua dago dela. Garapen sozialeko indikadoretara joaten bagera, gure aurreko txostenean kezka bat adierazten genuen. Eta ikusten genuen, krisiaren ondorioz, arazo bat egon zitezkela, edo erronka bat eduki genezakela Euskal gizartean, ze gizarte dual bat sortzen ari zen. Krisiak gogorrago astindu ditu pertsona eta enpresa batzuk, eta orduan ikusten genuen enpresa talde bat eta pertsona konkretu batzuk, askoz ere egoera gogorragoan zeudela beste batzuk baino. Eta horrek gizarte kohesioaren edo gure ereduan geure izan dugun ezaugarri nagusi bat, berdintasunarena kaltetu zezakela eta hori etorkizunerako pixka beldurra edo ronka bezala azaltzen zitzaigun, ez? Azkeneko datuak, azkeneko txosteneko datuek erakusten digute, adierazle hauek nabarmen hobera egin dutela. Pobreziaren tasa jaitsi eginda, eta Europako erregioekin alderatuta posizionetan gaude, ez lanik eta ez ikasten eta ez lanean dauden gazten portzentaia jaitsi eginda, beste adierazle importantea da guretzako, pertsonak bizitzarekin duen gogo betetzea dalazkenean pertzepzio bat, zenbateraino gustora gauden gure bizitzarekin indikadore horretan hobera egin dugu, eta baina azken urte bat edo biko bilakaera da. Orduan hau pixkat monitorizatzen jarraitu behar den zer edo adibidez egiturazko langabeziak bera egin du, baina oraindik gure mailak altu xamarra izaten jarraitzen du, eta orduan honetan zikloak asko eragiten du. Orduan pixkat hori, aztertzen eta baloratzen jun behar den zerbait da. Sartzen baldin bagera bigarren mailako indikadoretan, esaten genuen enpleguaren sorrera, ekoizkortasuna, nazioartekotzea eta berrikuntza lantzen ditugula.
Ikusi dugu, langabezi tasetan bera egin degula, lanpostu berriak sortzen ari dira, honetan bera egin dugu, baina oraindik erreferentziako herrialdekin alderatzen baldin magera, gure langabezi tasak altu xamarrak izaten jarraitzen dute, eta batez ere gazten eta emakumeen artean. Beraz hor, talde horietan erronka garrantzitsu bat daukagu. Eta bestalde daukagu ekoizkortasuna. Hau da, azkeneko krisialdian gure ekoizkortasunak, hau da, pertsonako zenbaterainoko balioa sortzeko gai geran gizarte bezala hobera egintzun, baina neurri batean lanpostuak galdu genituelako. Gaur egun lanpostuak sortzen ari dira eta halata guztiz ere ekoizkortasunak gora egin du. Beraz horrek esan nahi du, sortzen ari geran lanpostuak balio erantzi altua sortzen duten lanpostuak direla baita ere. Eta hori indikadore positiboa da. Kalitatezko lanpostuak sortzen ari gerala. Ez da, ekoizkortasuna hasten ari dela lana galtzen ari geralako, baizik eta lana sortu arren, sortzen ari geran lana kalitatezkoa dela ikusten dugu. Eta hortan nabarmen, beste erregio batzu baino, hazkundea hobea izan da baita ere. Orduan, hori indikadore positiboa izango litzateke. Esportazioetan ikusten dugu baita ere gora egin degula, eta hau garrantzitsua da batez ere barne merkatua gaur egun hazten ari da, hobetzen ari da, eta askotan zeiten dugu. Bertan saltzeko gai geanen, nahiz da krisian alein duen kanpon saltzen, bertan saltzeko gai geanen kanpoan saltzeari utziten diogu. Erresagoa dalako batzutan bertan saltzea. Naiz eta barne merkatuko hazkundea hobetu, kanpoan saltzen ari geran portzentaia handitzen ari da. Eta beraz hori ere adierazle positiboa da. Beste adierazle positibo bat ikusi dugu, esportatzen duten enpresen kopuruak krisi ondoren gora egin du nabarmen. Krisian zehar, hainbat enpresa lehen esportatzen ez dutenak esportatzen hasi dira, eta gainera esportatzen jarraitzen dute. Ez da urte batean esportatu dutela eta gero utziten dutela. Baizik eta nazioarteko merkatuetan esportatzen jarraitzen dute. Zer da hor hobetzeko daukaguna dilea oraindik esportatzen den kopurua bataz bestean txikia dela. Naiz eta enpresa batzu ditugun bere fakturazioaren edo salmenten portzentai oso handia kanpo merkatuetan kokatzen dutena, orain ere hasi berriak diren enpresa horietan esportatzen den kopurua txikia da. Orduan edozein krisi etorrita ere, orduan eta gaitasun handiagoa daukagun baita ere kanpoan gure produktuak ondo kokatu ahal izateko, horrek indargune inportantea litzake gure garapenean. Igual orduan, politiketatik eta hori erraztu dezakegu. Esportatzen eta modu regularrean esportatzen nahi den enpresak, kopuruak, portzentaia, handitzen duzien. Berrikuntzan, azkenean dauzkagu alde batetik, zenbaterainoko ahalegin egiten dugu gauza berriak egiteko. Ikerketa eta garapenean zenbat gastatzen dugu, zenbat pertsonali diren ikerketa eta garapena egiten, eta bestalde dauzkagu emaitzak. Eta horren ondorioz, zenbat marka berri registratzen dugu, zenbat diseinu berri euskagu, zenbat patente berri euskagu, zenbat produktu edo fakturazio gehiago daukagu produktu berritzaileak saltzeagatik, eta orduan ikusten dugu oroak berrikuntzako emaitzako indikadore hauetan pixka hobetu egin dugu. Baina izan da neurri batean baita ere, ikerketa eta garapeneko gastuak moderatu edo jaitsi egitelako krisian zehar da. Orduan, efizientzia hobetu egin da, oraindik margena dago, efizientzia hori hobetzeko, baina epe ertain eta luzera ikerketa eta garapenean esfortzua ez baldin badugu mantentzen, gauza berriak etorkizunean sortzeko gaitasuna bermatu hartu daiteke. Orduan, esfortzu hori gaitu behar daukagu baita ere, datozen urteetan. Izango litzateke pixkat horietan jasotzen dugu. Sektoreak, bestalde, sektoreari dagokienean, gu daukagun espezializazioa oso lotua dago betitik metalaren eraldakuntzari. Eta egia da, metalaren eraldakuntzarako daukagu produzitzeko gaitasuna, dauzkagu gaitasun teknologikoak eta dauzkagu gaitasun zientifikoak. Hiruak uztartuak dutea, sektore horiek garapenean asko laguntzen du, sektore horiek gauza berriak egiten, eta joan dira baita ere metalaren eraldakuntzari oso lotuak dauden sektoretan, hainbat sektore berritara diversifikatzen. Hau da, enpresa batek saltzen baldin bazio leheno adibidez automozioari,
eta ikusten baldin bada sektore hau honek etorkizunean mehatxu batzuk izan ditzazkela, hainbat eta hainbat enpresa metalaren eraldakuntzako produktuak dira egiten osasun sektorerako, edo aeronautikarako, edo beste sektoretarako. Beraz, diversifikazio hori guk egiten dakigunetik ondo joan da eramaten. Euskal gizartean eta hori positiboa da. Zer gertatzen da, oraindik ere gure sektoren artean dauden loturak oso altuak direla. Orduan, sektore bati, edo metalaren eraldakuntzan eragiten duen sektore bati eragiten dion mehatxua baldin badator kanpotik, orain, Hego Ameriketako merkataritzako regulazioekin eta gertatzen den bezala, horrek bati eragiten baldin badio, beste sektore asko estaltzen dituela oraindik. Beraz, oraindik diversifikazio estrategietan jarraitu behar dugu. Aurrera pausun nabarmenak eman dira, ahalegin handiak egin dira, ikusten da, enpresa asko produktua diversifikatzen eta sektoreak eta jarduera diversifikatzen direla, baina oraindik ere lotura handia dago gure sektoren artean, edozein krisi baldin badator. Lotura hauetako parte bat ikutzen diona, besteak mugitzezki. Ordu pixkat hori izango litzateko daukagun erronka. Eta azkenik pixkat, enpresaren inguruneko ez daukatiak. Pertsonen prestakuntza eta pertsonen prestakuntzari dagokionean nola gauden. Hemen ikusten dugu oroak goi mailako ikasketetan prestakuntza maila altua dago. Euskadi beste regioekin eta konparatuta prestakuntza maila altua. Lanbide heziketan aurrera pausu nabarmenak eman dira, baina oraindik ere lanbide heziketari buruz daukagun bizioa askotan egiten du gutxietsi lanbide heziketak aportatu dezaken balioa unibertsitate ikasketekin. Hori kulturan oraindik nahiko sartua daukagu eta gure industria egiturak lanbide heziketako prestakuntza, industriari lotutako prestakuntza daukaten profil asko behar ditu. Eta behar handiak, zuloak eta gapak egoten ari dira hainbat enpresetan, profil konkretu batzutako profesionalak bilatzeko zaitasunak. Orduan ez eta bultzada handia eman zaion lanbide heziketako ikasketei bat, oraindik ere bultzada handiagoa eman behar diogu horri. Eta batez ere, hemen oso garrantzitsu ikusten dugu, lan mundua eta hezkuntza munduak gero eta elkarlan fuerteago egin da dutela. Lan munduan behar diren profilak hain azkar ari dira aldatzen, ez baldin baditugu azkar aldatzen baita hezkuntza sistema programa profil horietan egokitzeko, azkenean behar ditugun profiletan zaitasuna ditugulako pertsonak egokitzeko. Orduan, hor prestakuntza duanetan ematen ari diren aurrera. Oso garantzatxuko ematen ari dira, baina hortik segitu beharko. Eta bain nagurago, ez dela hurrengo jarrapatzea, gentziaren bat da izero bat egustatzen, hurrengoa bukatu ezin da. Ordu, 6 erronka, azpimarratuko ditu pixka hau denak kontuan izan da. Egia da, datuak eta pixka analiziak nahiko arpegi positiboa azaltzen digu momentu honetan. Baina egia da, ziklo ekonomikoaren momentu honak izan ditu, azken hiru guzparra urtetan. Aurreikuspena ez adierazten digute, hazkundea txikitzen joango dela, dauden bat ziurra bestia mundu mailan, Brexita, Trumpen politika guzti hauek, bestalde ikusten dugu erronka handia daudela, erronka sozial eta ingurumeneko erronka garrantzitsua ditugula, aldaketa klimatikoa, aldaketa demografikoa, eta bat, beraz, haizeak, datozen urteetarako ikusten ditugun haizeak, ez dira hain positiboa. Oan, prest egon behar dugu baita ere, esan ditugu etxeko lan hauek egiten funda, ze etorri berriro ere, etorri daitezke, eta indikadore batzu behintzat hazkundeari dagozkinak eta aurreikuspenak hori adierazten diguten, ziurra bezi altuak daudela, eta dauden aurreikuspenak ez direla hain positiboa. Egia da, hainbat eta hainbat erronka horietako asko, mehatxu bezala hartu beharrean, aukera bezala hartu ditu. Hau da, aldaketa klimatikoaren inguruan, lanpostu eta enplegu eta jarduera ekonomikoa sortzeko aukera apartak egon daitezke, ekonomia zirkularrari lotutakoak eta bat, edo aldaketa demografikoak, zahartze prozesuak eta bat, aldaketa batzu sortzen dituzte gizartean, baina horrek ere
lan aukera batzuk sortzen ditu, jarduera ekonomiko beraz, gure begiradak izan behar luke aukera bezala hartu eta zer egin dezakegun kejatzen ondarren, aukera bezala ikusi eta honen aurren zein dezakegun ikusi eta saiatu horren aurren hartu behar ditugun estrategiak hartzen. Baina abagune ekonomikoa aldakorra da eta egun asko eragiten du adierazle hauetan eta bilazten hauetan. Bigarrena, enplegua. Enpleguaren alorren esan dugu hobera egin dugula, baina oraindik hainbat kolektibotan, batez ere emakumeetan eta gazteetan langabezi tasak altuak direla. Honez gain, automatizazioa lanpostuen ezaugarriak asko aldatzen ari da. Beraz, oso atento egon behar dugu ze aldaketa eskatzen dizkigun automatizazio prozesu hauek pertsonen profiletan egin behar diren egokitzapenak egiten joateko. Bestela aurkitu gintezke pertsona asko langabezian eta enpresa asko profil konkretu batzutako pertsona behar dituzte, baina ez dituzte aurkitzen bertan. Daudenean pertsona, hainbat eta hainbat pertsona langabezian. Beraz, automatizazioaren eraginak nola eragingo duen aztertzen eta ikuskatzen egon behar dugu, behar diren neurriak aktualizatzeko baita. Eta esan duguna, gizarte erronkak, dauzkagun gizarte erronkak eta ingurumeneko erronkak aukera bezala hartu baita ere lanpostu berriak sortzeko. Esan dugu, enplegua sortzeko oso garrantzitsua da enpresak gai izatea hemen saltzeaz gain, lurralde txikia dira, kanpoan produktuak ondo kokatzeko gai izatea. Merkatu desberdinetan saltzeko gai izatea. Eta horretarako esan dugu bezala, enpresen kopurua, esportatzen duten enpresen kopurua gora egin du, positiboa da, gainera mundu jarraian ari dira esportatzen, baina ikusi beharko dugu nola lagundu daiteken estrategia horietan, enpresa hauen merkatu berrietan ere izan daitezen eta beraien esportazio kopuruak handitu ditzaten. Horrek edozein krisi datorkigula hobeto kokatuko gaitu. Berrikuntza. Berrikuntzaren alorrean esan dugu efizientzia hobeto egin dela, berrikuntzarena, inbertitzen den euroko lortzen ditugun emaitza hobera egin dutela, baina krisiaren ondorioz inbertitzen dena ikerketa eta garapenean moderatu egin da. Hori, inbertsio horiek eta ahalegin horiek zaintzen joan behar dugu, batez ere etorkizunera begira gauza berriak egiteko aurkiko dugu gaitasuna, inbertitzen dugunaren arabera dugu lantzen. Hemen daukagun beste erronka garrantzitsua da enpresa txikiena. Enpresa txiki eta ertain asko daukagu, gure egitura ekonomikoan, eta askotan enpresa txiki batentzat zaila da berrikuntza teknologiko bat. Oso salto handi bat ematea berrikuntza. Eta askotan bere berrikuntzak eman daitezke lankidetzan, inguruan dauzkagun aktorekin lanbideko heziketako zentroekin edo zentro teknologikoekin eta lankidetzan, baina honek eskatzen du baita ere, enpresaren barruan berrikuntza ez teknologikoa sustatzen. Hau da, ikaragarrizko aukera sortzen ditu berrikuntza ez teknologikoa, antolaketa ereduak aldatzea, pertsonen parte hartzea enpresetan sustatzeak eta bat, ezkenean pertsona bakoitzak apostatu dezakena enpresako proiekturako berez urkituta, askoz ere altuagoa delako, oso antolaketa jerarkizatu eta zertzen dena baina. Eta hori literaturak eta esperientziak garria adierazten du. Beraz, berrikuntza ez teknologikoa, askotan iruditzen zaigu, nolago oso metalaren eraldakuntzari eta lotutako ekonomian eran, zerbait berrikuntza izateko materiala izan dara, makina baten edo berrikuntza teknologikoa izan dara. Asko dago, berrikuntza ez teknologikoa dena, enpresa bat edukan antolatzeko edo beste aktorekin elkarlanean aritzeko gaitasuna ikaragarrizko aldaketa sortu dezake enpresa bat. Hori kooperatiboan ikusi dela, beraz, horretan daukagu baita ere, aurrera pauso handiak ematen ari dira, enpresa askotan, eta hori oraindik eta gehiago bultzatu behar dugu. Estrategia hori positiboa dela. Eta komentatu dudan bezala, baita ere, tarteko kualifikazioetan, lanbide heziketako tarteko kualifikazioetan, bultzada bat ematea batez ere, lanbide heziketa mundua eta enpresa mundua elkarlanean fuerteago adituta, hori izango litzateke hurrengo erronka. Eta ja bukatzeko, herri txikia gara, ezin dugu denetan onak izan, apustuak
estrategietan, bai foru aldundietan, Eusko Jaurlaritzan eta apustu desberdinak egiten ari dira, sektore konkretu batzutan eta baliokate konkretu batzutan, baina zaindu behar dugu baita ere apustu horietatik diversifikatzen joatea edozer krisi edo kanpoko azpinate bai, kate osoa ez arrastratzeko. Eta sektore gehiagotan diversifikatuak egote. Eta hau da, nire honekin bukatzen den, eta gero emain inguruan da izango dugu aukera, komentarioak, edo galderak, edo zuen reflexioak partekatzen. Mila esker den.